zuzenekoa, bale? Denbora eban, betiko lez, daukala dileia, beraz pazientzia. Beti bezala pazientzia izan, mesedez. Hau dena ondo doa, dirudienez. Eguzkia, bueno, etxeko argia, hor etxeko argia pizkat brillo arraro bat egiten dit hemendik. Hemen, brillo arraro txo bat egiten dit hor, baina bueno, pergutera bidaltzen dudala. Adena ondo doan, komenzando. Segundutxo bat, segun pigita artean, botako dugu tweet txikitxo bat. Hortxe, venga, Twittera botatu, lan zuzenean Facebooken argitaratzen da. Komenzando, ea YouTube hasten den, nahi duenean, hasiko da. Eta jazten denean guk hasi gaitezke ja, jode minuta eta berroi, zenbat dileideko zu jarrita, txo! Kaixo? Hortxe, orain bai. Teorian ikusi beharko litzateke. Bai, a ber, venga, jantzuten nahi zen. Zikitxo bat. Vale, entzuten naiz, ondo doa, primeran bakaixo lagunak, hemen gaude bueltan horrengo honetan, egon altar jokoarekin, eta esango duzue, Zede Montre joko da, hori irrogaute, Zede Montre joko da, gainera jarri diguzun argazki horrekin, lehen Twitterren, eta orain hemendik, hor tabletan txeko bat, mugikor ezberdinak, eta pertsoneak mugikorretan, baina tabletean, tabletean jokoa bera, Zede Montre da joko hau! La hostia, zertaz doa, zer da, edo zai sartzen buruan. Bueno, lasai oso simplea da jokoa, bale? Early Accessean dago, Steamen 5 euren guru, erosi nuen, ideia hau oso bitxerutu zitzaidalako. Jokoa Steamen dago, bale? Steamen bidez funtzionatzen du, baina zuk mugikorrera doainik deskargatzen duzu jokoaren kontroler izeneko gauza bat, eta zertan datza, edo zergatik. Zuk jokoan doa, jokoa bera doa jokoan, baina zure pertsonaia mugikorraren bidez kontrolatzen duzu. Hau da, teklatua, sagua edo mando bat erabili beharrean, mugikorrera erabiltzen dugu horren truke edo horren alde. Orduan, ideia ezberdin hau, iruditu zitzaidan, atzo egon nintzen fregatzen pizkatzu bat, gustatu zitzaidan, eta gaur aurkeztuko dizuet pizkatzu bat eta erakutsi. Jolasteko izan behar duzue, egon behar zarete, mugikor dispositibo guztiak egon behar dira, internetek linea berberetatik konektatutak, bale? Beraz, hasi baino lehen, asegura hau daukazuela denak wifi berberarekin, konexio berberarekin, eta bar. Orduan, hemen bost daude, baina ez dut lau pertsona eta arte konektatu aldirera, ordenagailu batetan. Horrek esan nahi du 5 euro lau lagunen artean, ez dela ezer, frogatu dezakezuela eta ideia berri hau edo ezberdin hau aurrera eraman edo lagundu egilei aurrera eramaten. Horren ikusiko dugu pizkat nola funtzionatzen duen jokoa, bale? Mugikorrean dozu horrez da deskargatzea, saltzen zarete, saiatuko bez pizkatu lan egiten, saltzen zarete Play Storean, bale? Saltzen zarete Play Storean. Kontuz, azkenengo Play Storeko bertsioa dauka bug txikitzu bat eta eskalatzen arazoak ematen ditu, erroreak ematen badizue, desaktualizatu eta gero deskargatu. Orduan, behin hemen gaudela, sartzen dugu, hori ikusten duzue, Eon Altar, ez dakit ikusten den, hori ikusten da, Eon Altar, klikatzen diozue, bilatzen du, eta hori agertzen den lehenengokoa, hori da Eon Altarreko logoak, kasu honetan nik instalatuta daukat, baina oso horrez. Imaginatu bestea dela, instalar, eta listo, esango dizue wifiaren bidez instalatzeko, 152 mega peisatzen duelako mugikorrekoa, eta listo. Ben instalatuta, mugikorrean, bale, segurazki ez dizue egingo automatikoki
zera, shortcuta delakoa, hau da, acceso directo edo sarbide arina edo. Orduan, menuak bidez bilatzen duzu hori. Egon alterreko ikusten duzuen, hori ikusten duzuen, hau pizkat larraroa da, bale? Hori ikusten duzue simbolo hori, beltza dana, bale? Eta ja esatzen zaizue jokoan jokoan, kargatzen hasten da, bale? Bitartean, kargatzen den bitartean nahi baduzue, ordenagailuan, aldatuko dugu, ordenagailuan, dela hau, jokoa bera, eman behar diozu start new campaign. Ematen dio start new campaign, eta orain hasiko da, bale, orain hasiko da, orain itxaroten ea zenbat konektatzen dire, bale? Nik emango diot, find game. Dena ikusiko duzuen dola azten den, bilatzen, mugikorrean azten da bilatzen, eta aurkitzen du, hori ikusten duzu aurkitzen duela nirea, etxekoa. Bale, ja pizkat enfokatzen duen kamera. Bale, new campaign, 0 lauetik player, bale? Episode 1, session 1. Baten dugu join, eta ja agertzen zaigu hori agertu zaigu, ikusten duzuenez hori agertu zaigu. Norbait konektatu dela, baina dagoela pertsonaia hautatzen, bale? Pertsonaia ezberdinak daude. Holan, eske simplagoa da. Nik atxego nintzen pizkat honekin, paladin antzeko bat da. Bueno, Guardia Smith, ikusten duzuenez badaude pertsonaia ezberdinak, bat oraindik ez dutela egin, edo egiten daudela. 5 pertsonaia daude ikusten dugunez, 5 pertsonai ezberdin. Bakoitzak bere abilezia, bere terreziak eta bar. Dekogu assassin bat, hiltzaile bat edo. Crusader, cruzado. Guardia Smith, eskudero edo horrelako zozio izango ditzatekena. Bat edako minzun, izango segurazki izango dela gerrora antzekoren bat edo dauka antza. Eta gara dago Battle Mates, burrukako maga. Orduan pertsona ezberdinak, habilitate ezberdinak, eta bar. Hori ja imaginatu dezakezue. Nik adibidez hartuko dugut Crusaderra, ja bizkat egon nintzela frogatzen, eta ikusten duzue nola nire Crusaderra agertzen den. Total War berria. Cago en la leche, barkatu. Barkatu, eman segundutxu batzuk, ia erantzungo diot. Kick player, cancel! Txirekitzen. Kaixo? Bueno, erantzungo diot aurrerago. Orduan ja hemen ja dena kargatuta dagoela, emango diogu start. Eta hasiko da, teorian, hasi beharko litzateke start. Eta jazten da historia, ikusiko duzuenez, hemen ere ez dakit oso ondo ikusiko den, edo ez, ingo dugu orain konprobaketa, holan. Hor ere mugikorran behazten da historia, aurkezten edo irudia, eta bar, ordenagailuan bezala, bale? Antxera, gero ezberdin gauzatxo pare bat agertuko dira ezberdin, baina bueno, aurrerago ikusiko ditugu. Orduan, orain hasiko gara, pizkat historia komentatzen. Barrison Edgemont, Wymark's perfect weapon. Devoted body and soul to the cause. Tactical genius, master improviser. A crusader for the order of light and truth. You were trained from birth in the sacred arts of healing and war. You were forged for this mission, Barrison Edgemont. But now the time of tempering has come. Wymark's perfect weapon. Will you harden, or will you shatter? Bueno, hori ez da zari ikustu pizkat estetika edo norakoa dan. Eta, ikusiko duzuenez,
azalpenak, eta abar, ordenagailuan agertu beharrean, bale, ea, irekitzen didan OBS ondo ikusteko, kagoen tal, bueno, zaiatuko den zuen pizkat altuntun erakusten, bale, azalpenak eta historieta dana, mugikorrean agertuko zaizkit. Ikusten duzunez, bale? Osa da, informazio dana, mugikorrean agertuko da, eta ordenagailuko pantalla garbiago geratuko da. Orrun, hemen idazten da historia. Your private thoughts appear here. Keep them to yourself, or share them with your teammates. Bueno, en fin. Upper headlines, Tarnum Fortress, Tarnum Fortaleza edo. The Order of Light and Truth have sent you here on a holy mission to locate devil artifact known as Thaken's Wish. Hora, argiaren eta argiaren horrena bidali digula ona, gaztelu honetara edo, aurkitzeko artefakto hori, Thaken's Wish, Thakenseko desioa edo, horrelako zozen. You are to destroy it once and for all. Oso, lertu behar dugula, gaia. As per the Grand Inquisitor's instructions, you are to prevent any powerful artifact from falling into the hands of witches. Sorginak edo, sorginen eskuetan saiatu behar dugula ez jaustea. This is the sacred duty of all crusaders. Hau dira, cruzado guztien egin beharra edo. The gates leading up to Tarnum Fortress are closed and crowded by angry pilgrims. You will have to find a way through. Osa da, koetualko dugula bide bat horra artean. Taren ikusiko duzue, bale? Ia, irakutsi aldizuetan. OBS ez dit ireki nahi, bueno, hor, gutxi gora bera. Nola azalpenak, nola funtzionatzen den azalpenak hemen agertzen didala, mugikorrean, bale? Zaiatu nahi nuen, pizkat, betik edo nire ondoan izatea kama erakusteko, baina ezin izan dut, bale? Orduan honen pizkatxo bat erakutsi behar dizuet, un poco altuntun, baina, bueno. Zene, egin dezakegu holan? Bai, bale, holan igual bai usten digu. Bez, a ber, egingo dut, egingo dut, holan, segundu bat. Egan segundu bat, holan. Poko, que cabrón, alt escape. Ezin dut maximizatu bez, a ber, holan, eman segundu bat, Na, ez nahi uste maximizatzen, que cabrón, bueno. Ba, eze bez. Eskal, tuntunean, hemen erakusten dit nola mugitu behar nahi zen eta bar, orduan. Azteko, inberdena da, gora eta bera. Bale, hau txau segurazki izango da kalibrazioan txeko bat. Bale. Eta orain, hau da gure menua, edo jokaren menua, bale? Borobila den zonaldetxo hori, da guk mugitzeko, bale? Guk hemendik mugituta pertsonaia mugitu egingo da, eta hau erabiliz pertsonaia mugituko da guk esaten diogun toki konkretura ikusten duzunez. Gero, badaude, goian ikusten dituzu badaudela gure bizitza, magia eta hainbat mineral ezberdin. Erabiliko ditugunak gure habilitateak igotzeko eta abar, bale? Nibelak igotzeko eta abar. Beraz, horrekin gutxi gora bera ja, azgaitezke abentura. Orduan, hau da, benetan, bitxien ere dituz hitzaidana joko honetaz. Nun, mugikorra hiltzea, bando bezala, eta usten digu, pantalla guztia dena, informazio guztia mugikorrean agertzen zaigu, eta usten digu, pantalla dena garbi. Ba, agertzen zaigun, gauza bakarra ikusten dugunez, orgoian ezkerretara da, pertsonaia eta bere bizitza. Beste guztia hemen agertzen da, mugikorrean. You've come at a bad time, strangers. Sellswords have taken Tarnum Fortress. The path of pilgrimage is closed until further notice. Armed bandits! To me, keepers!
Vaya. Bale, horrein ingo digut burrukaren tutoriala, bale? Oso simplea da, lehenik eta behin borobil urdinarekin hautatuko dugu gure txaila. Adibidez, hau, hurbilena dalako. Eta geratzez ezkigu gure habilitateak, bale? Habilitate ezberdina ditugu, kasu honetan ereko dut dekoguna, zeron. Zaska! Hor borrokatzen daude gerlari horiek, irumine egin digute, eta nengukoaz ona, eta faska, berriz, beste golpe bat, hilda. Ia blokeatu dute, bale, girotur, gure txanda. Gusten duzunez burruka, txandakako burruka da. Argita garbi sinplagotzeko, bestela hau denbora errealean egitea nahiko komplikatua izango litzateke. Eta behin, horra mugitu behar gara. Hau hartuko du, baita ere, hori dira errekurtsoak. Eta horna mugituko gara. I am Verandus, Grand Keeper of Tarnum, and who might you be? Bueno, hemen ja esaten dugu, ja hemen gauzaz, hemen gara hautatu balditugu gauzak esateko, eta bar, kasu honetan. I am Lord Byron Barrison Edgemont, to serve for the Order of Light and Truth. You are bound by our ancient Turatis, ez dakit nola euskatzen den hori, to assist me. Grand Keeper. Gure misiota zaude oso orgulloso, nola esaten da. You are proud of your mission here, and see no cause to concern your purpose. Orduan guk gure egin beharra esango diogu. I was sent by the order to track down an ancient orb of power, rumored to be hidden in the caverns below the fortress. Are you sure it's here, Lord Barrison of Weimar? I've never laid eyes on such a thing myself. Crusader of Mellow out in the open. If your mission here makes your enemies, then you will deal with them as they come. Ba, esango dugu gure intentzioa kasu honetan. Atzo ez nio no lan egin, baina bueno. I am Barrison. I am after an evil known as Falcon's Wish. Grand Keeper, by the light, I will destroy it, and cleanse the land of its corruption. I know this isn't what you came here for, but perhaps we can come to an arrangement. My forces are scattered and can't retake the fortress alone. Lend assistance to the keepers and pilgrims you meet, and investigate who is behind this attack. Agree to this, and I'll open the gates for you. Vale. Orduan goren esango diogu baietz, I will help wherever I can, Grand Keeper, as long as it does not compromise my mission. Then it shall be done. I urge you to pray to your gods along the path of pilgrimage. They will bring you good luck on your journey. Mirth's spirit guide you. Vale, ahora niregetzen dizkigute ateak. Eta orain hemen ikusi ditzakegu, vale, menu honetan hori jartzen du quest. Hori da gure egi beharrak, alde baten ditugu goian guk gure helburuak eta behan group, taldeko edo bete beharrak, hau da bestontzako eta bar, hautatu guna adibidez, orain esan dugun bezala berari laguntzea. Dugu joan gora ja gazteru gora, hasiko gara joaten. Denuz. Hemen geratu zarete esploratzen eta dekogu hemen adibidez jainko ezberdinen aurpegi, bueno, estatuak eta bar. Glory to you, Meldon, God of Light, Truth and Justice. May your wisdom illuminate our path. Pray Melon Intelligence, vale. Rezo bat egingo diogu jainkoari. Ground your humble server, bueno. Vale. Horren guazona eta guazen bestera, ikustera adibidez. Epa. Bala, hori be, ondo eta torkigu, bale, hemen ez ebez, bale. Hup, hortxe, kontuz, hortxe. Ewath, our lost first godness from a more primitive time.
May all her worshippers find peace in the light of Meldon. Gaztelura gora, mendo de batzuk hilda. Ezten gara investigatzen. Eso egiten hor, eso ez, vale. Gora joaz. Txakurtxo bat. Txakurra gero aurrera ikusiko dugu. Eta hona heltzen gara. Hey, you! You're no keeper, and you sure don't look like a pilgrim. What the hell's you doing here? You wonder what could possibly compel these bandits to slaughter pilgrims. Who ordered this massacre? A ver, eman diot asaltzea zer gauden egiten hemen. Why would you murder these people? This is no adventure. This is senseless slaughter. See this red mark? Means I'm here on guild business, Crusader. And speaking of business, time for you to hand over that nice shield of yours. The guild sent you. Too bad they are not here to protect you from me, bandit. Dazten da burruka. Vale. Magia larena esatzen dugu, koien eskumatara gertzu zaigula magia nivela eta bar eta ostea, kritiko honen mandiogu, Gero txakurraren kontra burrukatu beharko dugu. Ostea, babestu da, karroia. Venga. Ostea! Poisak ere badaude. What? Poisak ere badaude. Listo. How they will manage to slip past the keeper forces at the nose? The keepers will never let them through. Vale, baita ere poisak dekogu, vale? Menunetara emonda, hemen bilan dagoena, behan eskerretara. Hemen altzen zaiku daikogun guzak, baina gero baita ere, espanel txarto. Edo aurrera gero atxerago, hori, habilidadeak igotzeko. Hor gehar pozioak egiteko, kasunetan ingo ditugu, hau. Bale, hori izan dezakegu, bale, listo. Es que hau, katxiz la porreta. Erratu naz, hau. Enpozo bat hartuta. Zendatzen gara sortzi. Eta besta hartuko dugu. Zure nahi badau. Ez du hartu bugatu egin da. Edo erratu nahiz neu, bai, bakarrik pozo bat genukagun orduan. Bueno, berdin du. Horrenagoa, solan bideoietara hurbilduta apurtzen ditugu eta lortzen dugu barruan dagoena. Eta elaudeko ferratxuk hau bezala, ez nizango ditugunak ireki, izan behar zaerako break locked. Osa, izan behar dut normaletean asesinoa edo horrelako zozer, sekzien den zein izan barren ezaktuki dirua, oza, kutsu hori irekitzeko. Baina hori gitarri baten bat egongo da irikitzen duena. Baina ikuste ditugu enbate hilda eta bar. The keeper surrounded by the corpse of pilgrims. You cannot make sense of the stem. Vale. The dead keeper is surrounded by the bodies of dead pilgrims. Why would keepers slaughter the faithful? It doesn't make any sense. We should find out what happened. Vale. Gustartuko dugu. Darko dugulako aurrerago, Darko dugu bai edo bai. Nivelak habilitatei, nivelak igotzeko eta bar, vale. Ongi, eta orain, ona. One of the dead pilgrims is holding a short sword.
Vale. Ondo. The primaries I know don't carry swords. These are just criminals in disguise. Vale, mango diogu tortazo. Listo, bat gutxiago. Vale. Mango diogu magia, pizkatzat ikuste zuen. Ole. Egiten digo eta gorpuzeko erasoa. Defendatu da. Venga, fuera. Erre eta hile egin da, ondo. Guazen atzera eta guazen kutsa ezberdinak hartzera. Objektuak hartu behar ditugu, noski. Ez ahaztu, objektuak hartzen eta bar... Vale. Eta orain... Horra. Large chest. Amararri bitxi. Gusten duzunez goian doa informazioa aktualizatzen. Gauza bitxia iruditu zitzaidan, mugikorraren bidez funtzionatzea, egia esan da, eta horregatik erosin nuen basikoki. Gainera hori, joko bat bakarri behar da lagun jolasteko momentuz, mugikorreko kontrolerra doainizkoa dalako. Orduan, joko bat lauen artean, ez gainera, 5 euro, merkateratzen da. Orduan nik personalki mantentzen dizuete frogatzera. You have activated a Destiny Stone. When your team dies, they will be revived at the last activate Destiny Stone. You can also revive any fallen teammates by returning to a Destiny Stone. Horrela esaten du Destiny Stone baten digula harritxo bat, harri berezi bat, eta horrekin behin dizautugu nivelak igotzeko eta bar eta bar. Entxe kupeltsoa. Arda, ua. Tuko dugu gardatotxo hau. Bizitza eskate rekuperatzeko, besteak beste, eta magia be, baina magia ez ondo goaz. Kargatzen doa, eta bagoaz gora. Ez dauka ezer gehiago, baina, bueno, bitxi da. That card is blocking the way forward. That card's in our way. We need someone strong to smash it. Here, let me do it. Venga, bagoaz. Ole. Listo. You're going down, bandit! Mene ikusten dugu egoera. Gerlaia hor dago bakarrik, ezin... Egoera zikoa, zaska. Hilda. Ondo. Armadura ondo babestu dio. Diogo etxizo hau, besteari. Zeratu egin da, korizadua. Pai bat gutxiago, ondo. Bastards got me good. I'm Keeper Seagrin. I owe you one, stranger. Katxiz. Esaten dio zertako joan garen edo gode hor. Ondoren esaten digu ematea horietako bat. Emango diogu. Olantxe. Bera egana. Zaten badit, a ver. Zer? Hau, eman behar diogu. Ezatu gara ditugu lehenik eta baina gauzak.
Tuko batzen oso ordena. Nik ez dago zebez. Vale. Antxe. Antxe, vale. Ez da... oso komplikatu kontrolatzeko, baina youtuber sari arraro egiten delako... Rekorrarekin kontrolatzera arraro egiten delako. What? No, de Montre. Vale, listo. Here, this will stauch the blood for now, but you will need to make your way to hell on your. Vale, eta ya listo. Tell us what happened, We soldier. lost the fortress. The guild's sellswords hid among the penitents. When we realized what happened, it was already too late. Luther, from an impregnable fortress, these are not elite troops. The keeper leans closer to whisper in your ear. Osea, esaten digula gure belarrira. I was on my way to a keeper catch up in the ramparts. When the bandits cornered me, I assumed there is something useful for you in there. It's a little uphill from here. Use this key. Thank you, sir. I'll be praying for you. Wish us luck. It will take months to rebuild the Order and to convince the pilgrims to come back. We should find his platoon commander and tell him to send help. We could ask him a few questions too. Ematen digu errekonpentsa bat. Vale. Ingo duguna da pizkat habilitateak edo igo. Habilitateak igotzeko behar dira eskerren dagoen zera aukera, vale, ja bat desblokeatu dugu, eta orain daude bi habilitate motak, alde batetik Crusaderrena eta beste aldetik klerikoarenak ere igo ditzakegu. Zaba da, sendatzeko eta paladin, bale, denetarik igo ditzakegu igual. Behar bada bai. Eta gero, upgrades, armak eta bale hobetzeko, dago da espata eta vestimenta. Momentuz espatara joko dugu eta habilitate berriak hartuko ditugu alde batetik. Hor dugu. Vale. Ba, holantxe, jazta, pizkate igota, habilitate berri bat lortu dugu. Eta behin gora joan behar gara. Beste harritxo bat. Beste harritxo bat, eta horrekin ezbloka dizakegu, eta hau, eta bost, vale. Bale, momentuz ez egez orduan. Ebiratuko dugu ya posiorik edoteko egun sendatzeko. Bale, hortxe ondo. Poseak sortzi bizitza errekuperatzen dute, eta hemen dago beste bat bizkarra emoten orduan sigiloa edo apotza. Opa! Kaguen, joan zait. Eta nire ikusten dituzue habilitate berriak. Frogatuko dugu adibidez hau. Taska! Neko efektiboa. Txukomar, vale. Ona. Hau egatuko dugu eta gero itxuliko gara atzera, atzean badagoelako beste zeo zer, atzeko. Gero dekote zera, estiramentu bat edo. Armak, eta, oza, habilitateak. Piskat arraro egiten zait oraindik mugikorrarena erabiltzea. Arraroa darako, ez delako normala. Oza, arraro ezberdina, eta hori ondo dago beti. Oso ezberdina bat da, eta oso bitxia gainera. Mugikorra erabiltzea... Zera, zango dut, mugikorra erabiltzea mando bezala
arraroa da, baina bueno, gaur egunean mugikorrak edonor daukala, ba ideia hona izan daiteke. Ideia nahiko ona gainera. Bale, guztia hartuko dugu. Kasu honetan, saiatu behar gara. Tarasoko diogu. Horrekin. Ole, kritiko bat. Egingo dugu estabilitate berria, zaska, listo. Hilda. Hartuko dugu. Ona gatoz. Hau. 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 Zendatuko gara. Eta habilitate bat gehiago igoko dugu, poliset. Gogoko behar dugulako, bi, irurogei. Jote. Eta merkez eze. Venga. Hala nitzuliko gara. Ona eta jarretuko dugu gura. Aventura ez dakizien bat guazen. Korraren bidez kontrolatzea gustatuko litzaidake. Darama gutxo gara bera ordu erdi. Piskatxo bat gehiago egingo diogu. Hau da jokoa gutxo gara. Ez dauka beste inongo misteriorik ikusten duzuen ez. Opa. Bat fuera. Más 8.000, primeran, you are engaged with your opponent. Listo. Baina, ja, orain dagoena da hilda. Basikoki. Eta aurrera. These pilgrims' bodies are converted in arrows. Better be on your guard for enemies archers up here. Osa, arkero edo dela, baia. Gatoz, lehenengo honen bila. Guazen. Katxera. Zaska! Bat gutxiago. Oestuta, epa. Mila eta honekin. Japa! Bat gutxiago. Oda bizkat igual tankea, taldeko postpertsonen artean behar bada baliteke tankeena izatea edo. Hauztut ez dugu ezin dugu egingo. Ba ez. Baina hori, badaude pertsona ezberdinak frogatzen, gozatu, erosi eta gozatu, edo disfruta hau. Eta frogatu pertsona ezberdinak eta bar eta bar. Eko joko bitxea beda, bale, sartu baino lehen. Egongo ditzateke. Eskate bizitza rekuperatzea eta bar eta bar. Tuko dugu. Eta hau. Bale, primera. Eta orain aurrera egingo dugu, maka bizkata rekuperatu dugu eta baita ere bizitza. Aurrera egingo dugu eta hemen bizkata aurrera gomen dago beste hauetako harri bat. Eso zer dago, a ver. Ez dugu ze kontatu nahi, ba zebez. Aurrera, orduan. Bale, bende ditugu adibidez, 3 gaizto. Ja, distantzia nahiko txo da. Nik ez nauta harrapatu. Ba, ona, eta honekin. Barra harrapatzen ditugu lehenago eta fazka! Egingo diogu honekin. Txak, bueno, 3 bizitza dauka.
dena bizitza, haien bizitza eta dena mugikorrean agertzen zait. Dena, oza, informazio garrantzitsu dena mugikorrean dago. Eta pantailan justo dago, justo behar dena. Ah, bale, zengak dira kostatzen dutena. Kuntxo. Ba. Fuera. Esto denak akatuta. Eskat, zaila da. Baina, bueno, gutxo gara bera. Ba, noa kontrolatzen, gero eta hobeago. Hobeto. Hau, hemen. Pasatu naiz. Piskat, komplikatua da, arraro egiten zaidalako oraindik. Baina, bitxia. Berez, bitxia da, jokonen, edo jokau erabiltzea mugikorra pertsonaia kontrolatzeko. Oso bitxia. Gutxo da eran arte urdu nintzen, atxo, jolasten. Eskata horrela goi esan da, baina bueno. Vale. Honen bila, honekin. Hobestu da. Ingo diogu hau. Vale, batila. Bizitza ikusten duzuenez, horra gertzen zaite bestaren bizitza eta bar, eta bar. Baina ingo diogu hau. Bat gutxiago. Duko gara eta espatarekin joko dugu, zaska. Du energia eman digu eraso horrek. Karga horrek. Eta berriz kargatxo bat. Eta sortze energia kargatu digu, ondo. Honen hartuko dugu. Ia esan da, joko berez nahiko ondo eginda dago, eskailelak eta bar pertsonaia. Ez dut uste lan bugik ikusi dudanik, orain arte. Nahiko diseinua eta bar, hau guztia nahiko ondo egina dago, pertsonaia oso ondo mugitzen da. Oso ondo erantzuten du mugikorrean itziko pertsonaia, oso ondo erantzuten du zuk eraten duzun ingurunetik, bale? Osea, oso erantzun ona daka. Txarrago pentsatzen nuen izango zela, atxo fratu nuenean, baina benetan bikain erantzuten duela. Txarrago izan ziteken, porque hau ez da erreza, azken finean gure edo nire kasunetan nire etxeko internetaren bidez dana komunikatzen da. Osea, informazio dena mugikorretik ordenagailura etxeko internetaren bidez bota egiten da. Hau interneta behar duzu eta horrek suposatzen du delay bat. Ia ez dena praktikoki ez dena nabaritzen. Hau da, ia instantaneo da erantzuna, ia instantaneoa da. Baina, bikain doa, ondo doa. Ondo doa. Some dark arcane power twisted this keeper's body beyond recognition. Barrison. By the light. So that's what happened to the rest of Segran's unit. We have to stop whoever did this. Venga, aurrera. Zafrika kaskata hau, Tuko du posiotxo bat. Eta hor jarriko gara. Izilunean. Zein ozin.
I'm telling you, they're coming up the path and slaughtering my men along the way. If there's any way you can convince the guild lord... I don't answer to you, Captain, and neither does my master. If you bother him with this, those men coming up the path will be the least of your worries. Oh, I've seen what he can do, all right. Which is why... Figure it out with that riff-raff you call your men, Captain Jormund. This is not my problem. God damn it! Now you know who's in charge of the Seal Wars and who they are working for. That's Jormund, the Wolf of Israel. And he mentioned it, I will Lord. We need to find out who it is and why the wheels here. Haindik eta behin, honen kontra barkatu burrukatuko dugu. Zaska, amazazpi. Tengo diogu hau. Bost utzi diogu. Amara hau ematen digu korporrekin. Mogo berri hau. Listo, akatuta. Uste duzuenez, informazioa mugikorrean agertzen zaidan ez zuzenean ez dut zergatik behiratu behar ordenagailuko pantailara. Eta sendatzeko garaia behar bada heldu zaigu. Hartuko dugu bizitza errekuperatzeko. Ardau pizkatxo bat. Eta magia be briganatzen dugu. Mirtz Court. Hartuko dituko kutsak, edo saiatuko gara altzen, alba dugu gora igo baino lehen. Vale. Ben polita izango litzateke gehiz esaten, RPG antzekoak egite, hau da, objektuak hobeagoak eta txarragoak virtualizatea, eta horrelakoak ekipazio ezberdinak, eta holako gauzak. Vale, hemen ja dago burruka antzeko bat egongo da. Those gates can't be opened from the outside, but the seller's words guardian it are idiots. Guarding at it are idiots. Certainly, you can talk them into letting join. Zeratuko gara, haiekin hitz egiten eusten diguten sartzen. Halt! Who are you? The soldiers should recognize you as an envoy from Waymark. I am Lord Barrison, a special envoy of the Order of Light and Truth. I demand an audience with your commanding officer. How about I grant you an audience with my ass, my lord? Your current approach is clearly not working. Tengo dut bestea frotxe batik. Barrison, the Order has sent me here with a generous sum of money. I could part with some of it if you agree to A cooperate. generous sum of money, you say? Hang on. Listo. Baina burrukatxa dekogu. Vale, honen kontra eta ingo diogu hau. Hore mazortzi bizitza dauka. Oh, blokatu digu, kabroiak. Vale, defendatu gara. Vale, ondo. Defendatu gara. Eta bikain eman dugu. Vale. Ole. Baina hila gaude, Listo, hila gaude, eta orain hiltzen garenean berpizten gara eta eskanengo harritik. Segurot zuke pasatzen dira, oran lagunekin bat zaude, ematen dira denbora zuri perragerazteko edo bizitzeko. Eta hemendik hasiko gara, kasu honetan azkenengo harritik. Aprobetxatuko dut lehenik eta behin kualitateak igotzeko, beti joan fikatzen, joan begiratzen. Unlocked. Zendugu hau, eta hau, bez. Vale. Eta abilities.
Unlocked, habilitate berria. Gatuko dugu trajean edo. Ezin dugu eta gutxi batik. Bueno, ez da gertatzen. Oazen gora eta saiatuko gara berriz. Magia bakarra dekogu. Ia dagoen poziorik. Magia gotzeko Abi energi. Hau, eta jarriko dugu. Pentsautan datuko duguna izango da. Hau. Ez dutugu da gehiago gainera. Vale. Hau zengo da eta zaituko gara berriz purrukatxo hori. Lortzen dugu ondo aurrera eramatea. Nimo. Ai, pizkat. Pizkat komplikatua da, eramateko pertsonaia. Baina, bueno. Primeran oso ondo doa, egitzen duen sistema erako, ez pentsa. Txarrago izan ziteken. Eskorze txartuago joan ziteken. Zatuko gara, desblokatu dugun habilitate garrera erekin hau erikit dezakegun? Ba, bai. Eta hor daude berriz bestak. Txaska! Tengo diegu hau. Ole! Ba gutxiago. Bestak asotzen gaitu. Eta listo, bestakatuta. Bale, orain hartuko dugu daramaten goian, oza, objektuetan edo haiek, eta jarretuko gorrera. Bale. Nazatzen gara, Tarnum Fortress, barkatu, Tarnum Fortaleza. So, pelete ikusten da grafikoki, esan ez du asko eskatzen, bez? Oza, ez da asko behan. Ez da mugikorran, bez? Mugikorran eskatzen duena ez da bez holan gauza zoro bat, oza, txarrago izan zitekeen. Vale, guengo tal. Eta ona gatoz. I'll deal with these adventurers. Yes, Captain. Otherwise, I expect you to die trying. Incoming keepers! Get the guild lord to safety! Toma por las flies. Safety. Bueno, hemen sartu beharko gara egun burrukatzera. Claro que sí. Venga. Ditugu bost etxai. Formula for this through the enemy. To take a deeper breath. Prepare to be judged! Zerako beldurtzeko era bikainatxo. Esten txorretara ezin dugu asko egin. Vale. Ala, kar! Prepare for battle! Defendatu da. Hostia! Hostia, posio hartu behar genuen. Alanda ere defendatuta. Hostia. Ez da este posio bat hartu. Listo, es que parte neko zeltsoa da, Neko zeltsoa. Arkeru hori ufa. Ufa. Azkenen saiatuko gara berriz. Baina gerlari hau neko potentea da. Ez edeko poziotaz. Dugu guzti hori. Eta aktibatuko dugu, ematen diguna
resistentzia. Tengo dugu eraso hau lehenik eta behin. Vale, mindu dugu. Eta lau. Arkerua. Espatarkin. 15, ondo, behatzi zei geratzen zaio. Teknatu gara. Eta, hau egingo diogu, berriz. Listo, bat hila. Egin digute bost. Egin digute bi. Ongo diogu nekin. Listo, bat gutxiago. Tengo diogu, hau, hemen biak zetu gara, biak harrapatzen hori da. Batil akatu dugu. Bestea. Listo, 15, bat bizitza bat geratzen zaio, defendatu gara, arkerua. Defendatu gara, egingo dugu hau. Defendatu gara, eta orain bestea egingo dugu hau. Listo. Orain ja. Vale, fortaleza bereskuratu dugu. Ez helburu bat bete dugu. Eta ben jazten da urrengokoa, beraz, zerangoaz, a ver, ditxaket mesedez, kabroia. Igual hemen ikutsiko dugu gutxi gara bera ordu bete daramagu, pizkat gutxiago, baina bueno. Ez da guztien ikusten, kabroia ezin dut aldatu. Kabroia ez da guztien igotzen behingo diot holan ezitu deskop, parkatu, segundu batetan ez duzu ezer ikusiko. Vale. Ba, hemen ikutsiko dugu txora, pero eta 17 minutu daramagu, vale? Plan pizkat aurkezteko joakoan ikuste dut nahiko ondo dagoela. Igual, orain, dira batetan, ia komentariorik bota duko zuen, edo ez, edo ez. Zozer komentatu, ba ez ebez. Ez baduzu zer komentatzen, ba ez ebez. Lan dudak bazen dituzten edo erantzuteko momentu batetan, baina bueno. Ba, besterik gabe, espero dut guztuko izatea, guztuko izango zuen bakitzen behar duzune, eta hurrengo batela ondok zaindu, eta agur!